Egunon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Eusko Trenligarako playoffa ikusi dugu, Tolosaldeak jarraituko du horronenekin, orain Euskola Beligarako playoffaren bigarren jardunaldia, gogoratu atzo, Bermeon Lekitxarrak 5 puntu bildu zituela. San Bertolameu Meirakoak 4, Bueuk 3, San Pedrok 2 eta Pedreñak 1, hori da atzoko jardunaldiak ekarritakoa, eta ea gaur hemen Ibaitzabaleko uretan aldaketaren bat dugun gaurko honetan Lekitxarrak atzo erraldoiaren urratsa eman zuen, erakustaldia eman zuen, eta gaur beste patxada batekin aritzeko moduan izango dira. Sara Gandarak hitz egin du protagonistekin gaur aurrenengo orduan, eta lehia hasi aurretik hementxe duzue iritzi sorta hori. Bueno, bagia esan gogotsu gaude, atzoko estropada konfiantza eman digu gure lanean sinisteko, eta egiten gaudenan konfiantza eukitzeko. Egia da, atzo abantaila lortu genula, baina hori ez da ezer, gaurko puntuak atzokoak berezen beste balio dute, eta egia da, empate egonezkero, segundu batzuk alde izango genitula, baina gaur estropada 0-0 puntu izango bagenu bezala goaz, eta estropada bat iten dugun. Decisiva de hoy. Bueno, después de ayer, ayer fue un día duro, un buen varapalo, no pensábamos hacer resultado, al final nos pasó lo que pensábamos que podía pasar, que era que no salimos concentrados, no cogimos la regata y al final en estas regatas si no vas bien, pues te sacan los colores. Y hoy lo que nos queda es eso, salir a hacer una buena regata y quedarnos con un buen sabor de boca en el playoff por lo menos. Bueno, hartu behar den bezala. Aztertu dugu estropada, badakigun faiatu deun, eta, atzo momentuka lan hona ingenula iruditzen zait. Eta sensazio horri heltzen, gaurko gunari, modu honenean egiteko asmoz, eta itxaropentsu. Badakigu, oso urria ditugula aukerak igotzeko, baina dena ez da igotzea ere. Hau da, gauza asko gerta daitezke neguan, Arronadon bezala, eta behar bada 3. postu bat, lortzea, gero etekin ekarri dezake, beraz, topera. Última jornada. Eso era lo que buscamos ayer, salir vivos de la jornada de ayer para hoy dar lo mejor de nosotros e intentar hacer la mejor regata del año y estar ahí arriba, claro. Bueno, complicado. Todas las regatas son complicadas y distintas. Sabemos que el rival está bastante bien y nosotros también en nuestra línea intentaremos estar mejor que ellos. Salimos contentos con el resultado, pero las diferencias son muy pequeñitas y nos encontramos hasta el último día peleando con Bueu. O sea, es una regata más casi para nosotros de temporada. En ese sentido estamos tranquilos, pero también respetando muchísimo a Pedreña y San Pedro, que pueden hacer daño hoy. Ea protagonisten hitzak, eta pentsa daiteke Lekitxarraren ostean, burruka hor dagoela, ezta? Galiziaren artean, Ibon. Bai, segurazko atzoko abetetzen badamintzat, nabarmena bizirik atera ziren biak, eta badirudi bigarren txartel hori Galiziaren arteko kontua izango dela. Erne Pedreña badoa, hasi da, la Pedreñera ontzia martxan. Atzeko, 14ko bera, Joseba Fernandezek zera egin duena, ontziratu duena, beste aukerarik ez daukalako, rotazioak eta aldaketak egiteko. Jardun da, eta onaino iristea horrela mirari bada. Beste, horrean Asier Alonso, Santurtziko semea, Kaikun, Zarautzen eta aritutakoa, eta alde horretatik, bi euskaldun ere bai, hortxe. Hemen dronaren bidez hartutako irudia, Bizkaia zubiaren paretik orantxe pasatzen, Kantabriarra. Gaur beste, Mikel, atzoko diferentziak murriztu egingo. Atzo lehenbizikoak azkenari 27 segundo, eta gaur eta bakarren bat, nahiz eta ondoa jota etorri, iruditzen zait errekan, txikitu egingo dira, diferentzia hori. Badoa Libia! Espero genuen maila lortu ezinik atzokoan, 2 puntu lortuta eta gainera justuan. Azkenean Pedreñaren kronoa hobetzea lortu zuten.
Esan du nahikoa, Karballedak unatzo kolpe gogorra jasan zutela. Gaur bi aldaketa egin ditu, Imanol Olazagasti sartu da. Laugarren posta horrean, atzo Nabil Aimanek aritu zen lekuan, eta espalda estriborretik Unai Del Rio, bedia veteranoa, gaur lehorrean. Eta irteeran, hemen da, Jose Ferralek prestatutako ontzia, Rios patroilanetan, eta hemen ere badira aldaketak ibon. Bai, bi aldaketa, biak Baborrean, 5. tostan, David Martinez, sartu da, Sergio Pérez berriz, Babor espaldan, eta estriborra eta Baborreko atzeko laukotea errepikatu egin du Ferral entrenatzaileak. Hortxe dira. Bueno. Atzo oso indartsu hasi, eta bukaeran pixka bat justuago. Bai, justuago baino esango nuke, Meirari azkeneko olatu horrek asko eman ziola. Bai. Este bakarren bat ikusi ez genuenik ere izango zen, baina asko eta asko eman ziola. Eta, Mikel Atzore aipatu genien baino iruditzen zait egokia dela gogoratzea, bi ontzi hauek, Meira eta Bueu eta Meira denboraldi osoan zehar, elkarri mokoka dabiltzara. Beste datu garrantzitsu bat ere badago, Galiziako arraunketa jarraitzen duzuen ontzat, hau datua ezaguna da, Meirak igoera lortuko balu, Meiraren B elkartea pasako litzateke Galiziako ligako lehen mailara. Beraz, kluba berak ere, gazteen etorkizunari buruz eta asko du jokoa. Aldaketa bat gaur, Daniel Perezek egindakoa, Ruben Iglesias sartu da estribor espaldan, eta horretarako Manuel Ángel Gondar eta Alejandro Rivas tostaz mugitu ditu patroiak. Hasi da ba, San Bertolameu, Meirako ontzia. Gogoratu, hauen artean betidanik zeburuka. Begira Tolosa, begira Tolosarrak salei eskaintza egiten eta elkarrekin ospatzen. Datorren urtean ere goian arituko direla Euskotren ligan. Zederra den, uztartze hori, elkartasun hori, zale eta kirolarien artean. Oso bizi Bueu, Hogeita 18 paladan eta ubera pasaz, Eta hemen berriz Lekitxarra, Mikel, honek aldaketa gehiago egin ditu. Bai, eta gainera, uda osoko apustua mantendu egin du. Bai, hori da. Konfiantzazko gazteekin. Eta aldaketak tosta beretan, hanketik Bahorrean Peñar Robles, hirugarrenean Patxi Bilbao, eta Bahor espaldan Kepa Arantzamendi, eta estriborrean Aitor Etxebarria, hirugarren tostan, eta estribor espaldan Aritz Urtueta. Ohiko aldaketak. Oso irtira ona, luze begira. Hemen da Lekitxarra. Atzo, hasierako txampatik hasi zen segundoak ateratzen aurkariei. Eta beste datua, Mikel, Bueu txartela lortzeko, Meirari puntu bat atera beharko lioke, eta denboretan 2 segundo eta 74 usten direla. Bai. Elkarren artean da bena. Pedreña. Pedreña Ziabogan. Begira, 4 minutu eta 26 segundoan jetxi dira. Horrek esan nahi du, urriletan egonagatik, asko tiratzen dula, korronteak, gaurren. 4 minutu eta 26. Erne referentziak Bueuren aldekoak dira. Segundo bat, Lekitxarra, San Bertolameu eta San Pedrori, eta 4 Pedreñari. Bueno, San Pedrorentzat ere referentzia onak momentuz, Atzokoa baino beha, atzo hasiratik ikusi genuen linia ezinean. 35 paladan, luze asko. Zei Bahorrak, segi egin beharrek, geratu gabe. Horra Unai Martin. Paladak gehitxo galduta berra da. Ona, horra abante, lehen balen. 4 eta 22. Pedreñak 4 eta 26 markatu du. Eta Erne ikusen zuleok, Lekitxarra orain Bueuren denboratan da. Eta segundo batera, San Bertolameu eta San Pedro. Pedreña 3. Mikel, eta beste kontu bat, gaur dena kale beretik bai, baina kale bakar horrek malgutasun puntu bat badu, Goranzkoan batez ere, erditik etortzeko, edo zeharo, Istriborreko bazterrera etortzeko Portugaletera. Badu, hor, erabakiak hartu egin behar. Hemen Bueu. Galiziako ligan lidertzan ibili dira denboraldi osoan zehar, baina egun oker batek bigarren postura bidali zituen. Erne kuadrilla honekin. 38 pala terdian.
Lekitxarra eta Bueu parean. Juan eginda. Juan. Atzo ere bai, Atzo ere bai. 4 eta 21 San Pedroren demora segundu bakar batean hobetu du. Bai, baina ateratzean larri bili. Marusia ontziak. San Pedroren atzetik izan. Ara nondi datorren Pedreña. Begira. Estriborreko arrokoiek bazterra miatuz. Era bat, bazterretik. Lekitxarra ongi, ara. Ubera pasaz. Metrotik gora. 36 paladan. Oazen trongo! Buka! Arnazia! Eta aikak! Ekarri! Segi atake! Errelaja López! 35 erdi. Ze intensidadea lortzen duen Iñaki Goikotxea patroiak, zenbat balio duen horre. Begira ze arraunketa, begira. Baborrankekoaren palari, nola pasatzen duen Ubera. Hemen da Samertolameu. 4 eta 23. Baina ateratzen, besteak zabalagotik hartu du. Beraz, Erne, Bueu eta San Pedro bera ere aurretik dituelako. 3. kronoa izango litzateke San Bertolomeurena eta 4. Pedreñarena. Eta badoa balizaren bila izuntza arraun elkarteko traineru. Asko ari zei gustatzen gau, izuntza. Maniobra aurretik, datuak Lekitxarraren aldekoak dira. Segundo bat Bueuri. San Bertolomeuri 3. Zarte horretan da baita ere San Pedro eta 6 Pedreña. Ziagoga Jurri Gorostizak. Lau eta 20an gelditu dute kronoa, orain arteko denborarik onena Lekitxarren. Ea bigarren luzea. Aizea zertxo bai, mugitu da, 11ako aizea une honetan. Gehiegi ez, aina. Bueno, beste San Pedro bat ikusten ari gara. Bai. Eta arraunean ere dotore, Hau, meire izango du. Playoff batek horixe du, ez? Egun petral batek ondatzen dizu. Itxaropen guztia kareletik. Normalean bermeokoa gainera. Bai, gehienetan ala da. Begira nondi datorren meira, Oan, orain duan lekutik joan. Edo 3 metro estriborrera edo baborrera, hor denboretan eta atzeman egiten da hori. Bueno, Pedreñari da hurbiltzen, lan erditara. Bizkaia zubiaren azpikaldetik pasa. Eta badatoz poliki, balizaren bila. Oso adierazgarria, nondi doazen hautze guztiak. Portugaldete aldera bazterrera etorrita. Erne Lekitxarra tartea zabaltzen ari da. 3 segundu Bueu eta San Pedrori. Meirari 4 eta Pedreñari 8. Hemen Pedreña lan erditan. Amar 0-2. Goiko ziago gau bada espadere, zabaletik ardezatela. Hiletan gaude, baina izeak ere tira egiten du. Eta, istriborretik hartzeko arriskua ere baduelako. Orain baldintza hauekin, gaurko palizame. Lekitxarra Ubera pasaz ederki, Hemen da Lekitxarra. Mai gainean kolpe bat eman zuten atzo, eta gaur bigarrena. Pedreña erori da eta orain San Pedro ari da, segundoak galtzen. Momentuz Lekitxarrak Bueuri 2-3, San Bertolameu 3 baita ere, San Pedro 4, Pedreña 7. San Pedro argi, Karnola itxegun ongi Unai Martin, asko itxara ondo. Segurutik, Iriarteren agindutara hortxe maniobran. 9 eta 49 lan erdita. San Bertolameu
atzoko estropada nolabait ematen du errepikatzen ero ari dela. Estropada erditik aurrera, euren kronora hurbiltzen. Baldintza hauekin ziabogak erabakigarriak dira, Hor ziaboga bakoitzan errekuperatu edo galdu daiteken segundo, 2 segundo horiek, biderkaketa egin, 3rekin eta ara. 4-5 segundo irabazi edo galtzeko ez da esertxo ere behar. San Pedroko orain 5 segunduko galera. Lekitxarraren atzetik, 2 galiziarrak, Bueu eta Meira. Meira eta Bueu. Andres Montales, aurrekalaria. Horda Marutxi alan erditan. Oso azkar sartu dira. Hau bea, azkar sartu dira. 9 eta 57. Azkarra iruditu zaite, ziaboga. Beno, San Pedro bere, 2 segundora, Bai, baina 2 segundo atzetik. Zain nuke joka lezakela, une honetan segundu bat Bueu eta San Pedro. Epaile lan hori, argi, Epaile lan hor erdian. Lekitxarraren oso itxura hona hartu du gaurko honek ere. Bigarren doazen bitraineruei, Galiziako biei, 4 segundo. Post San Pedrori, 8 Pedreñari. Ze garai apalak ari den bizitzen Kantabriako arraunketa Ibon. Bai, oso. Zeinek esan, duela dozena bat urte. Hemen da lan erditara hurbiltzen San Bertolameu. Horda, terka trainerua. Argi, bai, burutik. Trabesten duenean. 9 eta 57. Ai, arrauna libratu zina. Ai, gehitxo bezala. Hor garrantzitsu esaten da baborrek arrauna karelera pasa eta garbi libratzea, Bueno, lan erdiak egin dituzte. Eta hortxe dute jokoa bien artean, Galiziaren artean dago hor leia eta epailea San Pedro izan daiteke. Eta Lekitxarrak ere ez du estropadarik hautsi, Une honetan, lehenbiziko luzean atera duen abantailarekin baitoa. 2 segundo Meirari, 3 Bueuri eta 4 San Pedrori. Baina kontutan hartu behar da, Lekitxarrarentzat gaur 3. postu bat ere nahikoa litzatekela. Hori da. Batetik berdinketetan atzoko segundu horiek baliotsua liratekelako eta atzo 5 puntu bildu zituelako. Begira, sagua zeinen segurutik hartu duen ziaboga, Eta geratu gabe, baborrek. 9 eta 54 lan erditan denborarik onena Bizkaitarrena. Orain Bueu ari da, Orain egur batean. Bueno, ontzi guztiak 3. luzean sartuta. Eta noski diferentzia gaur txikiagoa dira. Ez du zer ikusirik Bermeoko estropadak Kirolbera bai, Mikel, baina Zabaleko honekin. Iri arte. Beno, ez du seguruenik San Pedroak igora lortuko, baina beste itxura bat ari ematen. Oraintxe. Pedreñarentzat 14 eta 52. Egin dute ba. Kantabriarrek azken ziabok. Momentu honetan, San Bertolameu, Bueu baino segundu bat bizkorrago, eta San Pedro baino 3 azkarrago. Hala ere, errenta denak Lekitxarraren aldekoak dira. Lekitxarrak bigarren doan San Bertolameu-ri 3 segundu. Galizian egin zuten azken erlojupekoan ere, Meira atzetik zen, bigarren ziabogan, eta bigarren estropada erdian, Mikel, 5 segundo errekuperatu zizkion Bueuri. 35 palaterdian Libia. Orain 7 segundora, Orain galdu du denbora pixka bat Karbaledaren taldeak. Ea ba. 14 eta 39. Pedreñak baino 3 gutxi. Bueno, Meira ari daba orain, Bueu sufritzen. Bai. Bueu orain arrisko hortan zar daiteke, presaka eta gero jakinda beti era batera edo bestera, itsasoan edo ur lasaietan, amaieran San Bertolameu beti pizka bat indartsuago ibiltzen dela. Eta atzoko
atzo galdutako 2 segundo eta 74 eunen errekuperatu beharko lizkiokela. Hori ere alde. Ia traineru bada. Bai. Ziabogak asko esango digu, azkeneko ziaboga honek. Amen. Ja, bueu. San Pedro goita meretzi zituen. Hemen dira. Oraindik ez, trabesten denean. Marusia ontziarekin, bueukoak. 14 eta 37. San Pedro baino bi bizkorrago. Ziaboga nahiko azkarra izan da. Segundutxo bat azkarrago doa, Samertolameu. Eta renta hundiarekin Lekitxarra nagusi. Ez dut esango harrituta, baina 35 paladan, Lekitxarra ubera nola pasatzen duen. Ongi, arazorik gabe. Ederra irudia. Zora garria, Mikel. Samertolameu, Lekitxarra baino, 4 segundu gehiago erabiltzen. Baina posi firmatuko dute hauek, gaurko bigarren postu hori. Bueno, ea, ziaboga behar du. Ez utxegin behintzat, Samertolameu. Baindik ez... Orain. 14 eta 35 gelditu dute kronoa. Beno. Bueuk baino, bi azkarrago. Beraz, 5 segundo galdu beharko lituzkete, edo 5 segunduko iraultza beharko genuke. Bueuk aurre hartzeko. Zailena egina dute, baina bukatu egin behar da. Errematea. Hemen da, Lekitxarra. Robles, horranketik. Horten estropadazko jokatu ditu, Aginaga eta biak. Babor hankeko tosta hori trukatzen izan dira. Etorkizunari begira, Osertzaldaik, 4 gazte txertatu ditu traineruan. Ez da txorakeri bat. Ez da gutxi hori ere. Apustu oso latza da, eta hori entrenatzailearen garaipen handi bat. Orain, beste pixkat... Orain, 14. 14 eta 34. Bueno, segundutxo bat besterik ez, Meirari. San Pedro ere, Mikel Eusten eta Pedreña ere, ez daka guzti zamildu. Duintasunez. Bai. Pedreña bera ere. Eta San Pedro hobeto. Bueno, Lekitxarrak Samertolameu bat, Bueuri 3, San Pedro 5. Bueno, Samertolameu lortuko balu Lekitxarraren denbora hobetzea. Biak 9 punturekin. Eta hemen, eltzear dagoeneko, azkeneko... Zubitik pasatzen ari da, Bizkaia zubiaren azpikaldetik, La Pedreñera trainerua. Lekitxarrak Samertolameu segundutxo bat. Bueno, Josebak esan du, ez dela dena irabaztea eta abar, eta duintasunez hemen aritzeak ere baduela meritutik, eta gaur behintzat beste zerbait erakutsi du. Hemen da, Pedreñako taldea. Ligan bigarren postuan bukatu zuten, eta hemen txedira. Txalo artean hor da, Pedreña. Bai, Pedreña, 20 eta 11. 20 minutu eta 11 segundo behin-behineko denbora horixe. Bigarren estropaderdia oso ona egin du Pedreñak, Demiziko luzean galdu du batez ere. 3 segundoko atzerapena. Samertolameu Lekitxarraren denboratan, eta 4 segunduko atzerapenarekin Bueu, San Pedro 8 eta Pedreña 9. Une honetan, atzoko sailkapena errepikatzeko bidean da, eta zalantza lehen posturako dago. Lekitxarra eta Samertolameuren artean. Eta orain San Pedro Pedreñaren denboretan. Hemen San Pedro. Segundo, 8 pala. 20, 11 eta 86 Pedreñaren denbora.
Ea azpitik sartzen den San Pedro. Ematen, ez, Goitik, segundu erdi bat gehiago. 20 eta 12, behin-behineko denbora San Pedrorentzat. Urrengoa helmugan, Bueu izango da. Bueu 2-3 segundu atzetik. Beraz, une honetan, Lekitxarra eta San Bertolameu ditugu. Lekitxarra Euskola Beligako txartela ederki babestuz, maila handiarekin, eta ate joka ibili den San Bertolameu igoera lortzeko zorian. Baina, ikus dezagun Bueuren azken txampa. zeinen ezberdinak gaur, Joaneko luzea edo etorrerako, Ia minutua, azkarrago ari dira jaisten igotzen baino. Horta, Bueu. Bai, Galiziarentzat 20-0-3. Bueno, ea orain Meirak. 35 paladan sartu behar du. Ontzi bat izkorrago doa. Pedreñarentzat 20-11 eta 86. San Pedrorentzat 20-12 eta 30. Hor, eunenekoak izan dira Pedreñaren alde eta San Pedroren kontra gaur. Bueuk 20-0-3 eta 84. Ja, zema falta duen. 25 segundo. Ea ba. 18 palada dira horiek, 17. San Bertolameu, Lekitxarra baino segundu bat bizkorrago. Ea ba, hemen azken txampan, San Bertolameu. Ba, Euskola Beligan izango dira, Mikel. Bai, horixe! Bai! Goian dira, jaun Andreok. Meirakoak hor dira, San Bertolameu, arran elkarteko mutilak. Pesoak altxatu, zutitu. Bai! 19-49, behin-behineko denbora. Goian dira. Bigarren tokian playoffa bukatuta, Ibon. Bai, begira, Urte osoko tentsioetan olari den lertzen une honetan. Dani Perez bere ikusten dugu, antxe ontzian besoak zabalduta. Eta Lekitxarra hemen da. Lekitxarra hemen txeda. Badator Lekitxarra. San Bertolameu 20-0-0. Azkenean bideo finizarekin zorroztuta. 20-0-0-0-6. Atzetik izango da, Meiraren atzetik. Eta Bueurekin argi. Ea ba. Horda Lekitxarra. Bai, 20-0-2. Bigarren gaur. 20-0-2. Beraz, 9 puntu Lekitxarrak, 9 puntu Meirak. Gaur azkarrena izan da, bien arteko berdinketa atzo Lekitxarrak lortutako errentarekin erabakiko da. Eutsi egin dio, playoffean azkarrena izan da Lekitxarrak Euskola Beleko txartelari. Eta San Bertolameu gora, San Bertolameu Meirakoa. Eta begira zen momentu handia. Garaipena, peontzia ere, hauek libre utziko duten leku horretaz jabetuko da eta gora joango da. Egun handia da, Moañako bi arraun elkarte handiak betidanik izan dira. San Bertolameu, Meira auzokoa, eta Tiran, eta aurten era batera edo bestera, bientzat albiste honak. Emakumetan Tiran gora, eta hemen izugarrizko lana egin da. Meira, azete, entzun festa! Lekitxarrak ere. Beno, beti-betiko estropa leku bat izango dugu beraz, urrengo urtean. Eta Aresek utzitakoa, lekua, beste Galiziarra batek ordezkatuko duela. Hegoaldekoak, Bai. Ferrolterrako baten utxunea, hegoaldeko batek... Bigoko itxasadarrekoa. Bai. Borrazo aldekoa. Bueno. Lekitxarra nagusi, 9 puntu, San Bertolameuk ere bai, baina 2 egunetako denbora batuta, 41 minutu eta 2 segundu Lekitxarrak, eta San Bertolameuk 41 eta
16. Hauek dituzue gaurko denborak. Baina lehenengoz garrantzitsua puntuak dira. San Bertolomeuk gaurkoan 5 puntu, atzo 4, 9. Lekitxarra beraz aurrena 9 punturekin. Erne, lankideok, San Bertolomeuk ere, semaforo berdea behar du, argi berdea behar du San Bertolomeuk, 9 puntu, eta atzetik geratu dira, Bueu, San Pedro eta Pedreña. Hemen txeda, eta aurrera Saragandara protagonistekin. Martín, Leboran daukat hemen, zoriontzu, irrifartzu, parabéns. Gracias. Bueno, no sé, ¿cómo te sientes? ¿Cómo sentís? Muy contentos, como puedes ver ya cómo están ahí todos. Venimos aquí a pelear, intentar que Meira fuera ACT y después de unos cuantos intentos por fin lo hemos conseguido. Así que normal que estén así. Es cierto que, bueno, Dani Pérez, vuestro entrenador, nos dijo ayer, ¿no?, que lo importante era salir vivos de Bermeo. Ahí estabais con Bueu, como en la Liga Gallega. Sí, era el objetivo, salir ahí con Bueu, con los primeros, y después aquí intentar defender el puesto o ganárselo a ellos. Al final allí pudimos salir primeros y aquí intentar ganar la regata, fue lo que hicimos y muy contentos, la verdad. El año que viene muchos fines de semana de viajes, Martín. Claro, si estáis aquí es porque lo deseabais. Claro, si venimos aquí es porque sabemos lo que hay, queremos remar en ACT y al final los viajes están ahí y hay que afrontarlos. ¿Qué les dirías a los remeros, a los integrantes del club, a vuestros aficionados? A los remeros agradecerle por cómo son una gente muy estupenda, cada día entrenos, lo que sea, nunca protestan, aficionados, es la hostia, están ahí todos ahora y agradecerlo mucho que en cada regata están ahí. Y muchas gracias también al entrenador por confiar en mí, confiar en ellos y gracias a él también estamos ahora. Eta San Bertolomeukoak nola ari diren ospatzen eta bestetik ze belarrondokoa Bueuko entzat, ez? Bueu hor dabil ate joka, urte bat joan, beste bat etorri, beti hurbil, behar bada esperientzia, patxada, ofizio horretan oraindik gehiago jardun eta horixe beharko dute egin behar. Igoera fase batean txartela lortzeko. Ate joka nola nahi ere iruditzen zait, gaur kolpe gogorra jasota joango dira hemen Euskal Herritik Galiziara, baina urtea egin dutela, urte oso na egin dute, piak ibili dira esan dugulen elkarri mokoka, eta urteren batean horrela lanean jarraitu ezkero, usta jasoko dute zalantzaria. Ea ba, ekitxaren posa jasoko dugu, orantxe bertan. Ekeitiok maila eman du playoffean, erantzukizun handiko estropadak dira, burua hotz eta momentu txarrak iristen direnean eta zalantzak eta batasuna. Elkartasun hori kuadrilla barruan eta hor burua sendo eta eginiko lanarekin konfiantza mantendu behar da. Hori erakutsi du eta beste ikusi da, koska bat gainetik zetorrela, eta hori baino ez du erakutsi. Zeran, playoff honetan? Beste post-klase bat, ez Meirako eta bestelako standa bat, bizizan dute, baina hauek ere, orantxari dira iruditzen zait. Cordobilla eta Robles eta kompainia orantxe libratzen pixka bat. Ospatzen eta lasaituta, noski, presioa alde batera utzita. Berehala, izango dugu, Lekeitiaren ordezkaritza, gure ontzitxoan, Saragandararekin. Igo zaigu zertza aldai, eta berari galdetuko diogu, ez da, lasaitu ederra zer, zorionak? Eskerrik asko oain bai ez, maitu duela dena, pixkat bi egun hauek tentsio handikoak dira, azken pala eman arte ez dakizu ez, amaitu arte hor egon bartzera mantentzen, eta oain maitu duela dena, eta ziurtatu daukagula, oain bai, hasiko da lasaitzen. Lekitxarra eta Meira, goren mailan arituko dira, gaurko estropadak zerbait erakutsi dizu, alegia Meira gaur pixka bat azkarragoa izan da Lekitxarra baino, ezta? Bai, beraiek agian gehiago sakaten jokuan, hor zuten borrokagatikan, horik ez duzan guk utzi dugunik, guk ere uneko eman dugu, datzen dana ikusten da, talde hauek potenteak direla urbaretan, eta behintzat irakurketa da, estropada horrein degula, baina maila handia dagoela. Datorren urteari begira, planik baldeko zue? Ez, oraindik ez, egunez egun gindoa zen,
atzokoa egunean gaurkoa urrutik ikusten genuen, eta gaurkoa bihar, astelena honik urrutik ikusten dugu. Orduan, hemen gorputza lasaitzen dela eta burua lasaitzen dela, hasiko gara pentsatzen datorren urtei begira, ze egongo dan. Zale, pilo baten babesa izan dozu, bai atzo, bai gaur, mezu bat bota? Bai, zalantzari gabe, horako momentu txarrak zebait erakusten badute ona, erakutzi badigute ona, hori izan da, ez? Nigatuko nintzateke hor zale guztiak eman diguten babesa. Momentu honetan, erresa da jendea gerturatzea, baina horako momentu zaietan eukidugun babesa, egia esan oso eskertzekoa da. Agur bero bat berriro ikusentzuleok. Playoffaren osteko posa igoera lortu dute. San Bertolameukoek, hor dira orantxe. Lehorreratzeko garaian eta elkar bezarkatzen. Peontziko gazteak. Eutsi egin dio baitare lekitxarrak goian jarraitzeko txartelari, sorionak, Izuntza Arraun elkarteko eta Lekeitioko herri osoari. Eta orain El Corte Inglés bandera dugu jokoan. Eta erlojupeko lanean, lehenengoz, Kabo izango dugu, gero minutu bateko tartean, Kaiku, Zierbena eta Getaria. Aldaketa asko gaur, Kabon, Bostarraunari atzoko taldearekin konparatuta. Jose Antonio Martínez, Jose Ríos, Damian González, Roberto Fernández eta Ismael Romero. Eta patroia ere aldatu du, gaur Oskar Hermo. Bai, berdea! Hasi da ba, Cabo da Cruzen jarduna. Ziazko, 50 paladan. Bueno, hau ere pentsatzen dut urtea bukatzeko amorratzen izango direla. Noski. Arazori gabe, begira, nola daraman, kanpoan Arrauna. Urte gora beratxua bizi izan dute, kosta egin zaie, egonkortzea eta... Azkeneko bi urteak daramatza Kabok, Posaldi gutxi eta sufrimendu desente. Hala ere, Galiziako txapeldunak dira, urtea joan da urtea etorri, eta bertako klubik sendoena. Hemen Jose Luis Kortaren taldea. Gaur ere aldaketa asko egin da. Bat bintzat patroia Gorka Barela. Baborrean sartu direnak 3. Mielgo, Dragan eta Zunbertz. Eta estriborrean Taku eta Manuel Gutierrez. Beraz, atzo aukera debutarientzat, gaur talde sendoago bat, eta Kaikuren helburua Zierbenari postu hori jatea. Postua jatea hori. Burruka hor dago, Getariaren atzetik zein bukatuko Liga 6. Zierbenak edo Kaiku. Puntu bateko aldea, une honetan, Zierbenaren mesede, Zierbenaren favore. Eta Paskua lanketik, berriro ere. Horten nola bilidu, atzetik aurrera eta aurretik atzera. Baborrean ere, ikusi dugu. Ezkenean bere lekuan bukatu. Datorren urtea, Mendeurrenaren urtea da, Kaiku Arraun elkartearen zat. Ara, begira dago Arraun elkartea eta baita zaleak ere. Vale, Alberto, Ibor. Hemen Zierbena, Marcos González eta Adrián González. Estriborra pentsa, atzoko taldearekin alderatuta, Francisco Montes bakarrik bere tostan gainerakoan, 2 berri sartu dira, González eta Efren Sánchez, berri atzokoarekin konparatuta, eta aurrekalaria Aitor López, Babor Espandlan, Ibon Maiz. Aldaketa asko gaur Zierben. Eta Lazkano, patroi lanetan. Ea ba. Hemen ditugu. 5, 6, 7, oso gora beratxu, demoraldi osoan zehar. Galipoa. Eta 6 kutu ematen dizkion patroiak, askorik ez. 7, estirai. 8, 9, 10. Eta irteran kokatzen, Getaria. Debutariak eta bosgarren postuaren jabe Getariarrak. Hor da esperantza. Gaur ere Jon Larrañaga, atzo bezalaxe lehorrean geratu da, 3 aldaketa egin ditu prestatzaileek Getariarrak. Baborrean Iraitz Legorburu erdiko tosta. Aurrekalari aldaketa Aitzol Martínez gaur Osterbadazko jokatu dituen mutila. Eta Istriborrean sartu dena Josu San Sebastián. Bai Getaria! Hor da esperantza. Biziko pala nola mandu enpresari gabe, orain bizitzen. Gozatzen Getariarrak. Bai. Denboraldi aparta egin dute, zer gehiago eskatu behar zaio, igo berria den kuadrilla bati. Getariarrak denak, arraunlariak eta zaleak ere bai, Bai.
Urte betean nola aldatu diren gauza. Joan urtean nola ospatu zuten igoera hemen. Hori da. Eta izu, boskarren bukatzen duen talde batek, Euskola Liga, gora begirantz jarrita eta aurretik orezko txanda bakarri du, Eta aurten Donostiako banderan antxe hon dira. Antxe sartu dira bai. Baina hortik gora zer egin behar da. Arrobiko kuarela batekin eta zeruan dira iadanik. Bai. Momentuz erreferentziak Getariaren aldekoa dira. Zierbenari bat, Kaikuri bat eta Cabo da Cruzi bi. Esate harresa da, baina behitu ze klua diren, 29 paladan orain. Lehen, Mikel. Zierben. Nioen lekitxarrak behar izan duela gutxi gora bera, minutura iritsi gabe, azkarrago beherantz, gorantz baino. Horrek esan nahi du. Koefiziente txikia bai, baina urak asko tiratzen duela gaur ere. 4 eta 27. Kaboren denbora. Hay que remontarse dos ahora. Fuertes, vamos con Ciervana, vamos a remar juntos. Acabar. Getariaren aldekoa ditugu referentziak, Kaiku segundu batera, Zierbena eta Cabo bira. Puntutan berdinduta bukatzen badute, Zierbenak eta Kaikuk eta Zierbenak, norentzat litzateke, 6. Aztertu egin behar da, irabazitakorik ez dutenez, estropada danak hartu banaka, eta elkarren aurkako lehietan. Elkarren aurkako hortan zein ibili den horrez. Oscar Gomez. Begira, 4 minutu eta 20 segundoan ari dira jeisten. Harrigarria. Harrigarria, logikoa da, oso askartua zela legi. 4 eta 22. Kaikuk. Aurten Jose Eskortak gazteak ere sartu ditu, bultzatu ditu batzuk. Bai. Baina Jose Luis epadaki zein den bere kuadrilla, zein den bere taldi indartsuena. Bai, baina pixkanaka arrobiarekin eta arrobiko jendeak eta ari da sartzen, Bai. Lehen gogoan dut, 3 bakarrik izan zituztenean, eta erabat mugatuta zeudenean. Gaur 4 eta kanpoan ere geratu dira, arrobiko mutil batzuk. Estropada asko indakoak, aipagarriena, landa bera hori da. Dentro, sin subir, proa, siga atrás. Aurreko ez bizitzeko. Atzo egin zuen Zierbenak estropada ona, polita. Bai. Hoita maus palaterdian. Kaikuren atzetik, oraindik ez, orain. 26an gelditu dute korrela. Kaikuk 4 eta 22, Zierbenak 4 eta 26, Kabok 4 eta 27. Begira nondi doan, Getaria, aurrekontziak utzitako uberatik, nabarmen. Punta arriba! Aboko gorriak. 35 palaterdian. Bandera eroria hor, kanpoan. Aizerik ez tabilia. Aizeak ez du indarriko. Hemen Getaria. Orantxe maniobra. Aitzol Martinez. Segurutik, biba horrek zitea, Zelairan eta Silbetik eta bante. 4 eta 23, Kaikuk baino bat gehiago. 4 eta 22, Kaikurena. Bira, bizkarrak, batean. Oso, ongi Kaiku, 37 paladan, une honetan. Primeros eginez, parela. Estriborreko bazterraren bila. Aquí tenemos bien tu equipo, Ara, zer esan digun, Mikel, Kanpoan ez, beran ez, baina aize pixka sartu dela, hori entzun diogu parelari. ¡Salte equipo! Eta Mikel, begira, arraunketak eta begiratuta, hauek bigarren txandako ontziak, baina zen maila teknikoak guztiak. Batean, balantzarik ez,
simetriak mantenduz eta Mailak gora egin du. Alde batetik esan dezakegu kronoak errepasatuta marka berririk dugula izan demoraldi honetan. Ez direla urtero 2-3 marka hobetzen ziren, ez dugu hori ikusi. Bestetik, onenak apalenari ateratako diferentzia mugatu egin dela. Hortxe, 45 segunduan, dabil. Horrek esan edu, bekaldean ari direla lanean. Nik ez dut uste beste mailak gora egin duenik, treniruak oso landuta daudela bai. Oso landutako treniruak ikusten dira, guztia. Zestaokoa. Segira nola ari den, hor, zer dara ama, patroia gara gorka barelak, hortxe, erritmoa hartzeko edo kronoa hartzeko, trepeta hori nola ari zen, eskuarekin, ea jarri den. Eta hor daraman kutsa hori, GPS-aren izaten da, GPS-aren aparatu. Dena erabiltzen da. Bai. Mesederako baldin bada. Bueno, Kabo ari da ba. Lan erditara hurbiltzen. Una xeizak irrentzuten dugu. Hor Lazkano. Lan erditan. Kabo. Jesús, pasa eginda ba. 10-0 bat. Begira, Kabo, lehenbiziko luzea egiteko, 4 minutu eta 27 segundo. 5 minutu terdi, gorantzetortzeko. Minuto bat eta 4 segundo gehiago. Ibilbide bera egiteko, metro kopuru bera egiteko. Zierbena. Eta Kaiku lan erditara hurbiltzen. 4 atrás. 5 atrás. 3, prepara Oscar. Abizua Gomezi. Palada galdu. Nola itxaron duen, Mikel, libratu arte. Zema izutasun, Begira, aurrekalaria, nola begiratu dio, lasai, 2 arnazaldi hartu. 9:48. Baina honean Kaikua. Badira zenbait arraunlari, badirudi betidanik horra duela eta betiko direla. Horietako bat, Oskar Gomez. Oskar Gomez, galaktikoa. Kantabriarra. Kantabriako beste puntati datorrena, Suantzesetik. Ordu beteko automobilean, bai? Ordu beteko bidea, bai? Zerbait gehiago ere, bai, behar bada, Bai. Ura Santander pasata geratzen da. Hori da. Hemen Zierbena. Hogeita 15 paladan. 15 pala terdian. Azkeneko estropadak ez ditu jogatu Txapasek. Ahí, prepara López. Nos vamos atrás, Ahí va. Kaikuren atzetik. Kaboren aurretik, bai. 9:47. Koska handia, Kaikuk tarte ederra, zabaldu du Zierbenaren aurretik. Orain Getaria tartean sartuko balitzake, balitz. Kaikurentzat biken izango litzateke. Salkapenean, buelta. 6. postuan Getariaren atzetik Kaiku izango genu. Orain, hauentzat, Zierbenako arraularintzat eta zaila motivazioa nonbaiten bilatzea. Estropada badoa, 11. minutura, nekea, dagoeneko gorputza hiltzen hasia, segi egin behar. Segi, sufritu, txarra izaten dira. Demoraldi petral bat bukatu. Hemen Getaria. Argi, zabaletik. Arriskutsua dago, goiko baliza hau, Goiko ziaboga oso arriskutsua dago. 9:51. Kaiku baino 3 gehiago. Eta argitu izan, buiak aski jarrita dagoelako baldintzen gatik, Korronteak eta iziak asko tiratzen duela. Vamos, Camacho, Ahí los fuertes en medio, Camacho. ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Abajo! ¡Ataque! Argi dago Kaikuk ongi bukatu nahi duela demoraldia,
Lehen esan dugu. Ze aldaketa urte batetik bestera Getarian baita, Kaikun ere, Kaiku lehen urtean igozen, Eta beharroa da, Mikel, Getariaren lan bikain horrek itzala egin dio, Kaikuri, baina ere ditzen zait, nabarmentzeko modukoa dela, Kaikuk egin duena, klub osoak, kuadrilla osoak eta bar, eta nabarmendu nahi nuke, liderrak, Jose Luis Kortak, 73 urterekin, berriro ere, bai, hartu talde bat, ia hilda zegoena, gora igo, eta aurten, 6. edo 7. bukatu. Esate asko zer errazago da egitea baina. Eta, 3 mutil gazte, etorkizunerako martxan jarri. Bai. Estropadak eman. Patroia berak ere aukera politak izan ditu. Bai, zapat eta bi baino gehiago. Hogeita hamasei paladan. Doktore askoa, Irudi ere. Ikuspegia, ikaina. Barruan bagoen duzela, Mikel. Vamos a por el 6º puesto en la liga. Bai. Conmigo. Ez da alako pozik sumatzen hemen, Ez. Ez da alako pozik sumatzen. González anaiak, Marcos eta Adrián. ¡Bora, José, bora! ¡Bora, vámonos! ¡Arranca! Ez da ziago gana izan. 47. ¡Arranca! Oso zabaletik. ¡Va! ¡Barre, Juan! ¡No me achiques! ¡No me achicar! ¡Barrer, ahora! Da Cabo da Cruz. En 2-10 a Boya. Eta hemen Kaiku. Ahora. Va. 1. Va. 2. Va. 3. Atzera nola begiratu duen Barelak. Va. Prepara, Oscar. Hogeita paladan, ea. 2. Oso trabestuta sartu behar da, baldintza hauekin. Ahí, Oscar. Arri hona, nola, ziabogat detalia, Oskar Gomezek, arraun txikia pixka bat sartu du, atera egin du. Ez arriskua ikusi duelako, ziabogat oitzeko. Detalia oso polita. 26. Kaikurentza. Tartea zabaldu egin du, Bost Getariari. Hogeita hamazazpi paladan, esperantza. Ubera pasaz oraindik, Zeinik garrantzitsua den beti, baina erlojupekotan, ritmo egokia hartzea, alegia. Ez goitik eta ez betik. Eta hori arte bat izaten da, kirolean, Norberari dagokion hori. Ritmos pasatxo ezela ikusten da orain, eta mesortzi paladan. Iritziz, noski. ¡Ahí va! ¡Prepara, López! ¡Carreón! ¡Atento! ¡Va! Hemen Zierbena. Bueno, aukera gaur, aurrekalaria Eta entzat. 41 gelditu dute kronoa. Aitor López gaur, arrobiko arraunlaria hor, normalean Raul Gartzia aritzen da. Eskarmentu asko zere gehiago duen arraunlaria. Bueno, ongi moldatu da, 15 segundoko zuloa dago. Hemen da Torketaria. Kaiku 14 eta 26koa. Hemen Getariarra. Hogeita hemezortzi paladan. Isiltzeko, Malau eta 26, bat artean sartuko da. Goitik, bai. Kaikurentzat ona albiste hau. Azken erreferentzia 5 segundokoa zen. Oraindik ez. Orain. 32an gelditu dute. 6 beraz. Bueno, Getaria hor tartean sartuta, Kaikuri mesede. Sailkapeneko 6. postuaz jabetuko da. ¡José! ¡Ahora sí, ¡Empuja, Chile! ¡Empuja, Chile! ¡Va, Chile! Bueno, denboraldiko azken luzea, Ibon! Bai. Hogeita hemezortzi palat erdian. Zenbat izerdi, zenbat entrenamentu, zenbat bidai, Galiziatik Euskal Herrira eta bueltan. Hauek arraunlariak. Eta hauen ondokoak, Mikel? Bueno,
lankideak, eta bikotekideak, eta gurasoak, eta aurrik baldin bada, eta hau ez da profesionala, baina ofizioa bai, esan bizimodua bai, hogei bidea ez, baina bizimodu bat bada arraunlari izatea, bizitzeko era bat. Bertako entzat eta Galiziarrentzat, noski. Haiek asko zere baldintzatu dago. Geu, 2 aldiz joan gara aurten, Mikel. Pasaren urtean 3, aurten 2. Eta azkenerako luze egiten da bueltakoa. Urreko egunetan antzematen da. Acabar! Endua cierre, Uga! Begira, hor nola libratu duen. Eskalera maila hori nola libratu duen, da berriro ere estriborrera nola sartu den. Pisa! Kaiku eta Getariaren arteko diferentzia gora, 9 segundora joan da. Egiari zor, Mikel, iritzia, nire iritziz, ikuskizun moduan galtzen du erlojupekoak, Lerrokatuta ikusi edo. Bai, epaileek egun lasaiago izango dute. Bai. Patroiek ere bai. Denok ere bai. Hala, espero dezagun. Bandera bila esan aldu? Bai, esan du. Ez, zeitu ditzen. Arrobei paladan dagoeneko, erritmo altxatuta, esperantza. Begira, patroiaren mugimendu, askotan esan ditu honenak, Kikaria bezala. Palero sartzen dio gerria, begira gerria. Palero gerria nola sartzen dion. Baborrari. Hemen dator, Kabo! Azken txampan! Enboraldia bukatzea! Txaloak, Kaboko korrientza! Bai, Kabo! 20-15! Gaurko giroarekin ez da denbora ona. Gaurko giroarekin ez da denbora ona. 20-15. Hemen dator... Kaiku! Aizea Satorrek, nola esan duen? Bai, una sezaire. Bai? Ego puntuarekin oraindik aizea. Ze bukaera ona, Kaiku! 19-57. Estropada, Mikel, oso ona. Urteko honenetakoa nire ustez. Errematea. Mira monbera, Jota. Dena emanda. Segundo de largo te estoy diciendo, métete aquí. Me está diciendo el viejo que íbamos bien ahí. No. Me ha dicho que te metieras más. No. Sí. Bueno, hor txotziko dugu. Bakean bukatu mesede. Hori ere badu hartengo Keikunek, Askotan oliotegi bihurtzen da. Momentoko berotasunean, normaltzatero hartu daitekeena. Lehiakorra dira, lehiakorrak. Barrutik ateratzen da hori. Bai. Batzuk gehiago, beste baino. Arriba ahí! Horretan Pascual da harrigarria, eta ez dugu gaizki hartuko. Bueno, Kaiku korrutzi du erreferentzia. 19-57. Largo! Hemen dator Zierbena! Zaila denboraldia, nahi bezain azkar bukatu hauei. Malkartsua izan da denboraldia Zierbenarentzat. Begira, ritmoa zarretu baina motx, oso motx. Hortxe Zierbena! 20-11. Partida batean albistea, Getaria hurbiltzen den bitartean. Jon Elortegik atxeden hartuko du hurrengo denboraldian. Eta gaur bertan, igoera lortu duena Dani Perez izango da hurrengo entrenatzailea Zierbenan. Dani Perez Galiziarra. Fitxaketa garrantzitsua, apustu handia. Bai, eta urtetan Euskal Herriko talde asko ibili dira, urakarri nahian eta bar, berak ere nahi izan du eta azkenean, bete du hori, eta meiran berriz, Mikel, Kosta, gaur arraunean aritu den, arraunlaria. Katea jarraitzen du. Bai Getaria! 19-56 Getariaren denbora. Eta gaurko sailkapena beraz, Kaiku nagusi, bigarren Getaria,
hirugarren Zierbena, laugarren Kabo. Sara, aurrera zurea daitza. Bai, Gorka Barelarekin nago hemen, denborei erreparatuz. Bueno, Gorka, zorionak. Bai, eskerrik asko. Hemos escuchado en la regata. ¿Teníais un objetivo para hoy? Claro, y era no quedarnos séptimos en Liga y ganar ese puestito que estábamos mereciendo toda la temporada. Bueno, no sé cómo termináis una temporada que habéis estado en la máxima categoría. Bueno, pues contentos. Al final empezamos con un objetivo de estar ahí peleando para salvar y sextos en Liga, pues es que es un muy buen resultado. Hemos peleado por el quinto también. Estamos muy contentos. Personalmente también has tenido oportunidad de estar muchas veces, ¿no? Como patrón de Kaiku. Eso es, sí, he estado ahí compitiendo bien, así que bueno, darle gracias al entrenador, al equipo, especialmente a los remeros que han dado todo lo que han podido y más. ¿Qué se puede esperar de Kaiku de cara a la próxima temporada? Pues todo depende de los nuevos fichajes que haya, pero de Kaiku se prevé que vaya a haber vaya a estar en la tanda de honor. Eskerrik asko, Gorka, a disfrutar. Ai, zuri, agur. Mendeurrena ospatuko du datorren demoraldian Kaikuk. Iragarkietara joan aurretik, beste albiste bat. Cabo da Cruzen Gustavo Vázquezek ez du jarraituko entrenatzaile bezala, kirol zuzendari bezala bai, eta Diego Suárez aurten B11ko prestatzaile izandakoa, eta bere garaian arraunlaria izango da Caboren prestatzailea urrengo denboraldian. Kaiku, momentuz erreferentzia jarrita, El Corte Inglés banderan 19 eta 47. Bigarren Getaria 8, hirugarren Zierbena, laugarren Cabo da Cruz iragarkiak eta berehala erabaki horra izango den azken txanda. El Corte Inglés banderari dagokion orezko txanda. 19 minutos, 47 segundos, 70. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Portugaleten gara. El Corte Inglés bandera jokoan, baita Portugaleteko 7. urteurrena ospatzeko jarritako saria. Eta erlojupeko lanean gogoratu nola ditugun sailkapen nagusiko ontziak Urdaibaik 206, Hondarribiak 2 gutxiago 204, bien artean dago liga. 3. Donostiarra eta 4. Orio. Orion, zinkune girentzat aukera gaur Ibon. Beste aukera bat, Galizian ikusi genuen, Kepa Izagirre ere sartu da 5. posta estriborrean eta baborrean, atzo jokatu gabe gaur hariko dirinak, Arostegi, Hortxe Maztatozta baborrean, eta Jon Karazu. Hortxe dira ba, Oriotara lanea. Ander Etxegoien patroi lanetan. CaixaBanken elastikoarekin, patrorik onenaren saria berarentzat aurte. Eta zorionak, Mikel, eta uste dut urte bikaina egin duela, eta berari esertxore kendu egin gabe. Berriro uste dut, patroionaren sari horrek, irizpideek behar dutela, beste bultardi. Nire ustez. Hori jolanean eta irteeran urrengoa Donostiarra izango da. Zailkapen nagusiaren arabera. 4. lehenengoz, gero 3. jarraian 2. eta gero liderra. Ahí, tensa ahí. Beno, gaur aldaketa asko. 3 eta 9 azteko. Eta gero, beste 4 aldaketa, 4. eta 5. tostetan biak. David Sainz, Alejandro Sainz Jaime, 4. eta 5. tosta baborrean. Estriborrean, Arrieta eta Bilakorta sartu direna. Geli. Eta esate baterago, Lizarran entzat, Agirre Zabalaren entzat, Jon Agirre Zabalaren entzat, jai, estropat dena jokatu dituen gizona. Hori zua hori! Bai. Zampa bikaina! Beno, epaile azkeneko aste hauetako rendimendea ikusita, epaile lanak jokabitzakeen treneruak gau, Donostian. Irteeran orain prestatzen Hondarribia. Eta Hondarribian gaur aldaketa bat, atzoko eta Donostiako malaukoarekin alderatuta. Jon Lizarralde. Lizarralde barrura. Hori da, 5. tosta estriborrean, gaur arraunerako, Gaizkak Orostiaga, eramandu Mikel Orbainan osek espalde estriborrera, eta Eneko Iridoi, Arrobiko gaztearentzat, gaur atxeden egun. Baliatu du, bera aukera aurten, iruditzen zei. Jakin izan du hori aprobetsatzen. Listo! Balekoa. Hor da ama Guadalupekoa.
Bi puntu errekuperatu behar dizki Urdaibairi liga irabazi alizateko. Guztira 8 jardunaldi irabazi ditu Hondarribiak, Urdaibai 6. Berdinketa hori berdeen aldeko alitzateke. Baina, erronka oso handia da. 48 paladan, horren txeubera pasatzen hasita. Alex Udaberen palada, hori. Eta irtetzeko pronto, Bermeotarrak. Aranberri patroi lanetan. Eta Joadila, onena kontuan hartuz, hor kokatu behar dituela, arrobikoak. Atzoko bera, Ojeda babor espaldan, eta Kontxa irabazi zuen 14koarekin konparatuta, alderatuta, aldaketa bakarra. Ojeda babor espaldan, Goikoetxea lehorrean. Balekoa. Hor da Bo Bizkaia. Iruditzen zait dena alde duela. Erlojupekoan, 2 puntu baditu, giro ona, Bo Bizkaiak alegia, liga irabazi. Baina, akatsik egiteko, tarterik ez dauku. Dena esateko, tartean egon zitekeen bat, Donostiarra, rotazio asko egin dago. Hori da, aldaketa asko egin dago. Entrenatzaile bakoitzak bere idea ditu, bere eskubideak eta estropadak ere banatu egin behar dira eta eman ordezko izan diren batzu. Mikel, eta bestea, bandera jokoan, hau El Corte Inglés da, 48. edizioa. Hau bere utxean bada, ez da, beste edozein bandera bezalakoa, Izaten dira, batzuk, bueno, beste aintza badutenak, eta bat nabarmen hau. Kaiku Kamaika aldiz irabazia du hemengo sari nagusia. Hori jo 10, Santurtzik 6, Urdaibai 5. Eta gero laurekin San Pedro eta Hondarribia. Eta bestea, Mikel, horea, liga irabazten bukatzeak ere balio du, Akina da, bi talde hauen artean azkeneko hamarkada hauetan, ligako, bueno, Urdaibai nagusi, baina hortxe harra munduan, Urdaibai eta Hondarribia, Hondarribia eta Urdaibai, Parean dira, Hemen hori jo. Horentxe. 4:22 gelditu dute kronoa. Hain zuzen, aurreko txandan, Kaiku markatutako denbora. Aurrekalari brankari horion, Jon Olaizo. Chavales, aquí entra viento en contra. Largo. Lehen ere berdina esan du, Izagirre, eta Ermok ere bai. Askorik ez dabil, baina... Bai, eta Urazalean antzematen da, begira. Bai. Hasi da Urazal hori mugitzen. Urdaibaik orain segundo bat, Hondarribiri, Donostiarrari. Eta Orioren kronoak. 38,5. Zortzi terdi. Síguele. 8 terdi. Euriak 8 eskaz. Atácale de final. Guazen, Ja, Donostiarra... Goitik, 4:24. Bueno, oso esan guratxo eribitzen zait, zerratikan, Donostiarraren ezaugarrietako bat, indargune askoren artean bat, lehenbiziko luze oso onak egin dituen taldea da. Sigue llegando. Arrastilu. 20 patiagoga. Hemen dira berdea. Une honetan, Orio aurretik, denborarik horrena, ala, ematen du ez da? Segundutxo bat, Urdaibiri eta Hondarribiri, 3 Donostiarrari. Txanda honetan. Bueno, Orioren ezaugarria bada, aurten erlojupekoa irabazi zuen. Zarautzen ere erlojupekoa egin zuen. Sigue llegando. Bai, aizea mugitu egin da hor, nabarmen gainera, Abizua, Ondari... Manchezaz... Horentxe. 4:22, Orioren denbora. Bai, aizea mugitu da, eta ez lehen bezala, Mikel, lehen ekialdeko baino ego puntuarekin, orain ipar puntuarekin, ipar ekialdekoa. Atrás! Atrás, enorme Charlie, rema! ¡Ay! Bo Bizkaia. Bota zintzirik joan, eso es! Bueno, ea. Pues aiola, Rizzi, aiola. Olatu dagoela. Eta bi! Orioren erreferentzia da ona. Segundo bat, Urdaibei eta Hondarribiari, 3 Donostiarrari.
Zer den, eta atzo bigarren minuturako 4 segundo galduta. Atrás! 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 ¡Ay! Listo, vuelta, Mikel. 37 palada azkarateria bisua. Sigue todo, ¿listos? Argi ziabogak. Bai, segurutik. Ba. 4:22. Ondarribiarekin parean, baita Oriorekin ere. Eta Kaikurekin. Ba, hemen kontuak ez du daude, Bai. Ontzi gutxi, segundo oso gutxia. ¡Ey! ¡Guillán! ¡Aitu! ¡Dano, busca era! ¡Busca final! ¡Bat! ¡David! ¡Bien! ¡Busca! Orda Etxegoien. Marrekoa bat ematek. ¡Busca! ¡Busca! Urdaibai eta Orio parekatuta orain. ¡Solo acabar! Eta segundu bat gehiago erabiltzen Ondarribia. Bederatzi arrobiko gaur Orio, Oita 15 pala pasatxoan. Azken duretan! Zara! Zuzei! Argi, treneru bat sartu dio eta Urdaibaik Ondarribiari. Segundu bat Oriori, bi Ondarribiari orain, 4 Donostiarari. Urdaibai aurretik. Eta Kaikurena iruditzen zait orain gorantz hobetuko duela, haizeak lagunduko diolako. Donostiarraren branka. 38 paladal Mikel, eta beno aipatu dugu, 4 aldaketa eginda eta iruditzen zait, behin denboraldiaren puntu honetan, treneruak 14ko bakarra hain landuta egon denean, 4 aldaketa antzeman egiten dira. Eta ez banaka sartu diren mutilen kalitatea, hobea ez delako, baizik, blokea eginda dagoelako. Hori da. Lau arraulari hor gerri-gerrian antzematen. Argi Urdaibai oraintxe ari da, Urdaibai traineru bat, hori eta Ondarribiari aurkari zuzenari. ¡Guasen! ¡Vas! ¡Guasen! ¡Aprovecha el momento! Orio lan erditara hurbiltzen. Hortxe Orio ziabogan orain. Ez Campos aurrekalari, Aldoni Campos dugu. Bai, zerrendetan hola izola esan digute, baina... 9 eta 37. ¡Arranca! Donostiarra segundua galtzen ari da, 7 jadanik. Eta itxura hona hartu du honek Bermeotarrentzat. Oso ona ere. Batez ere, Orio eta Donostiarra, urrutiago da daudelako. Gero eta gehiago. Bigarren postu bat nahikoa litzateke, Ondarribiaren atzetik. Ondarribiak puntu bat ateratzen badio, ez dute arazo. Hogeita 18 paladan Ondarribia. Horta, 3 segundoko koska. Urdaibai, Ondarribiaren aurretik. Orio 5era, eta Donostiarra 8. Luze honetan egurra ematen ari da Bermeoko kolen ari da. Txikitzen. Iraindik Alberdik ez du palada bakar bat galdu. 3-goienaren agindutara Donostiarra. Noizarte itxaron duen, abantean usteko. Baixuki, Alberdik. 9 eta 42. Kaikuk 9 eta 48 markatu ditu, lan erdita. Urdaibai estropada erabakitzen ari da. Ondarribiari 4, Oriori 7. Donostiarra 10. 38 paladan Urdaibai. ¡Sigue llegando! ¡Síguele! ¡Síguele! ¡Entregando! Ja, zabaletik ondi. Zabaltxo aukera. 9 eta 34. Segurutik hartzeko modukoa dago, Hau. Eskatzen du, zabaletik hartzea orain. Zabaltxo aukera. 5 segundoko aldea Bermeotarrentzat. 3. Orio, 7 segundu. Bigarren luzean eman du Urdaibaik, Eman du golpe latza. Bai.
¡Síguele! ¡Síguele! ¡No me rindo, ¡Vamos como un avión! Begira izia nola ari den sartzen, dagoeneko hemen barruko baliza untalaino. Altxabizua. Abizua azkarateri. Honek ere. Segurutik orka ere. Ez du arriskurik hartu behar, zertako. 9 eta 29. Azkaratera da gainera Urdaibai. Lan erditan, Hondarribiari 5, hori 8. Eta Kaiku begira, Mikel, luze bakarrean, Urdaibai Kaikuri 20 segundo. Beste baldintzak aldatu direlako. Bai. Aizia hor ikusten da Urazalean, Laiza norabidez aldatu eta orain kontra sartzen du. Liga hortxe dute ba, eskutan Bermeotarre. Bermeok 7 liga ditu palmaresean, aurtengoa 8. alitzateke. Gero 3rekin Hondarribia eta Kaiku dira, Astilerok eta Santurtzik bina, eta garaipen batekin ligan Castro eta Orillo. Guera pasaz begira, Guera pasazia metroa, baina 37 palaia, 38an, hori da. ¡Goza, Orio! Kaiua bezala goaz gaur, estropala ikusten. Hor gain jarrita. ¡Vea, Medina! ¡Vea, Manoli! ¡Vea, Ibai! ¡Ahí va, dale! ¡Sinistu gure bai! ¡Sinistu! Psikologikoki une gogorra orain, Hondarribitarrentzat. Ikusten dutelako 11. minutua, Urdaibai 6ra, eta, bueno, kontuak ez direla ateratzen ari, liga irabazteko helburu horrekin. Jardunaldi gehien irabazitakoa izango da, Hondarribia. 8, Urdaibai gaurko irabazten badu, 7 izango ditu. Baina, Getarian gertatutakoak horren markatu du denboraldi. 6 segundo. Urdaibai aurretik, 8 Orillo. Donostiarra 16. Olatu hartzen duela. Campos prest, haizeak ere baino gero gehiago kanpoan. Bentxe. 14 eta 27. Azterrea. Estropa txukuna hori gaur. Oso gora beratxu ari da, batez ere abuztuan eta abar. Bueno, gaur beste. Konfiantza ematen du Errojupeko lanari begira. Ahora, campeón. ¡Ay! ¡Atrás! ¡Atrás! Enorme, Andrés. Aficionado, campeón. ¡Buena sangre! Ahora. 8 delante. ¡Sigue! ¡Ay! Olako animorik, olako estenik ez dago. Hauek gozatzen ari dira. Txapeldun sentitzen dira. Begira, Kaion esate baterako bat hartuta, Bizkarra zeinan errez. Sartzen dion Gerri eta Bizkarra. Kaion aipatu duzu eta Santurtzekin irabazita biliga. Orain hirugarrena errezkan. Zabala izango da, bezin ez da, eta azkarate. Donostiarrak 14 eta 36. Beno, Donostiarrak urtea egin du, Mikel, Urte ona, podiunean bukatuko du. Harrigarri ona, kontxan bigarren. Brontzearen jabe ligan. Azkeneko pauso hori, falta zaio, bi oliarren nola baitere mailan esertzen. Horrela esan badaiteko. 8 doa koska, 7-8. Urdaibai Hondarribiri, 9-10 hori. Claro, alegia emateko ziabogan. Denbora gutxian aizean nola mugitu den. Antxe, ez... 14 eta 23. Kaikuk azken ziabogan 14 eta 26koa markatu du. Zazpi aurretik, orduzu beti erreferentzia goian. Urdaibai, errenta bikainarekin, bitraineru. Iru! Zintzirikatu joan, larko! Aidean datoz hauek, Hogeita mazazpi paladan. Bat! Iru! Lau!
Ziago gau salbatu beharra dauka. Ez dago zaitazuniko. Bueno. 14 eta 17. Bizkaiak egindua. Denboraldiko azken ziaboga. Badoaz, garaipenaren bila. Beno, une honetan 8 segundo. Urdaibaik Hondarribiari. Bueno, Mikel, lana bukatu behar. Horixe falta, Luze batean eutxi dio, Hondarribiak eta gero ja bigarren luzetik aurrera. Bigarrengoan jodu. Oan egin dira. Kontxan ere hori erakutsi zuen Urdaibaik. Estropadaren 2 minutuan alde egiteko gaitasun hori. Batez ere lehenbiziko igandean, 11. minututik 14. Baina, han itxasoan zaude olatuak, hau beste, hemen gehien bat indarra da. Eta atzo iruditzen zait, atzo Bermeon, horre alkarrengan aurbildu zirenean, Hondarribia eta Urdaibai eta Hondarribia, gorkak erabakizuela, favorera joan hau, ez diat istiluenak, besteak beste, galtzeko gehiago. Askoz gehiago galtzeko bera. Oita 18 paladan. Zama estreniruk ubera pasatzean palak eta ia ez dute markatzen. Eta azkar doaz, Getariak esatu bat. Beraz ez zuritasun pala horiek. Pala diferentziak, neure diferentziak. Diferentzia gora, 9 segundo. Ze urtea Bermeotarrentzat. Txapelketa ofizialetan, Bizkaiko txapeldun, Euskadiko txapeldun. Donostian, erakustaldia eta garaipena. Eta orain liga. Liga, Zarauzko banderarekin, Hortengles banderarekin. Handia. Demoraldi bikaina. Historiarako geratuko da. Zabalaren itzulerako lehenbiziko urtean. Hori da. 3 minutos. Bandera y corona, campeones. ¡Atrás! ¡Atrás! Orio helmugan da. Orio azken txampan. Bai Orio, 19 eta 26. Kaikuren aurretik. Maika, segundo. Aize gehiago, askoz ere. Horain, bigarren txanda honetan. ¡Fuera, Iván! Hor dira. Eskola Beligako txapelduna. Gainentziak. Honen trenirua beti gainentziak, Miguel. Leno kanporantz ere bai. Esan du, ba montado, esan du. Horain. Oira Hondarribia nondi datorren, Ez dago gehiago. Zortzi segundora. Hori amabira da, Donostiarra 24. ¿Listos? 2 minutos. ¡Ahora! Donostiarrak ere badatoz. 10 palada Donostiarrak. Demoraldi bikain bati, errematea, ematera dato. Hor da Donostiarra. Kaikuren atzetik, gaur Donostiarra. Bai, 19 eta 49. Kaiku baino segundu pare bat gehiago. Oantxe, gora. Hondarribiak. Eta hauek Mikel koroarik ez, baina beste behin laga jarri dute. Bigarren, hainbeste garaipenekin. Bigarren, 7 urtez jarraian ligan. Irabazitakoak 3 dituzte. Banderak zortak eder bat, zail eder bat. Banderak gehien ligan, 8 jardunaldi irabazita, Hondarribia, 7rekin Urdaibai. Hor da Hondarribia, txapeldun ordea, bai, 19 eta 21. Eta azken txampan oraintxe bere ala sartuko da Urdaibai. Txikitu egingo ditu beste kronoa. Hor da azken txampan. Haze gozatu orain. Haze ontzi sorta atzetik ere. Hola ari diren, gozatzen, lertzen eta gozatzen. Sufritu eta gozatu aldi berean.
Zortzigaren aldiz ligako txapeldun. Medinak nola jaso duen besoa ikusi alduzu, une batean, bai. Horta, Bou Bizkaia. Hemen Bermeo Urdaibai. Bai. 19:22. El Corte Inglés banderaren 58. edizioa Bermeotarrentzat. Palmareserako 6. eta hori posa. Ze urte handia Bermeotarren Aibon. Ikeragarria, lehen aipatu berri duguna, Koroa, 6 urte eta gero, 7 bandera, Kontxako bandera, Zarautz eta bar. Borobila, Mikel, ezin borobilagoa. Hobeagoa ezin. Hasi ziren, Galiziara joan, ontzia berria eraman, zalantzak aldatu eta kito. Eta zalantzak utzi zituen, batez ere Bilboko lehenbiziko erlojupeko horretan. Nire ustez, mailarik apalena, Urdaibaik hortxe eman zuen. Medina eta Aranberriren arteko bezarka da. Banaka, kirolari danak, zoriontzen ari da patroia. Handia Bermeotarren erakustaldia. Banaka, garai batean bezala, patroia tosta. Begira hor, 5. tostan, Iban eta Ander Zabala. Ojeda eta Kentza Zubiri dintzat beste veteranoetako bat, Mikel. Garaipen handi bat. Eta bikaina, haue gainera, bizi izan dute Bermeo Urdaibairen, bolada pal bat, ez? Eta orain berriz ere, gora etorri dira. Oraldia. Iker Zabalaren eitzulerarekin. Hori da. Eta txalo handi bat merezi du Iker Zabalak, berpiztu egin duelako talde hau, ez? Gogoan dut pasa den urtean, egun honekin, igandearekin, hortxe zetera nola etorri zen, Iker Zabala, mailota jaso gabe, eta nola galdetu genion, beno, artean santurtzintzelarik, urren urterako zen, Mikel, eta beste honetan pentsatuko dut, eta hau, eta ura, eta bestea, eta araba. Eta hemen begira, txamponaren beste aldea. Bueno, bigarrenaren aurpegia, isiltasuna, eta... Isiltasuna. Bigarren, Hondarribia. Zaragandara itzaskatuz dugu, aurrera. Gorka Aranberri ezin posago dagolako, ez da, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, posik ere barruko arraulari danak ez da gutxiagorako, 8. liga Bermeorentzat. Bai, lan handia egin dugu urte guztin, eta... Joder, bakarrak irabazteu da, hoxe da, deporte honetan tristia hoxe da, bakarrak irabazteu da. Guri tokatu zaigu, baina hemendikan zorion direktok eta zuzenak ondarri biaduna eskilot, kriston temporada indulako beake bai, eta gu bezain beste merezi izan duako. Baki ze zirkustazitan lortu duen lidertza, eta egun hartatikan mantenitu dituen 3 puntuak hortan mantenitu ditu, hortan eukidu meritua, azkenen regularitatea eta falluak ebitatzia izatealako liga honen gakua, fallo handi bat intzuen behaiek, baina gu bezalako meritu eukidu liga hau irabazteko eta hemendikan zorionak ondarri jai. Zeuek egia zan, atzetik aurrera egin dozue demoraldi honetan, ligan bai behintzat, baina txapelketa denak irabazi dituzue, Kontxa irabazi dozue. Zer gehiago eskatu daiteke Gorka? Ezin da gehiago eskatu, atzoko bandera irabaztia eskatu erginu, baina ez. Atzo bakigu gure egunik honen aitzala izan, estropatxarrez ginunin, baina alginuna eman ginun, eta ondarriak merezimentu guztiak irabazi zigun, baina ez, liga honei zintzaio gehiago eskatu. Nik eskatzen jarrita eskatuko nituzken bandera, titulo eta gauza guztianak irabaziteu eta ekipo honi zintzaio gehiago eskatu. Eta oso zaila da indeuna. Bereziki eta estropadaz ari naiz, estropada askotan ikusi izan dugu ez, Bermeok, bereziki bigarren luze horretan hautsi egite dituela estropada. Bai, demoralia ziren bigarrengo largua zan gure punto flakua. Hor sartze ziguen, goatzen naiz Kanpeonato Bizkaian, Lekeitioko pretemporadako estropan bigarrengo largon kristona sartze ziguen. Eta zertan hanka sartze duen, hori landu dugu eta behitu. Azkenen gure virtute bihurtu da, bigarrengo largori. Gaur behintzate ikusi da ziago bat gero aldiak hor irikiteula eta egila zan borobiltzeko eguna indu gaur taldiak. Otamezu bat, taldeari, zaletuei? Taldiai, sobre todo, kanpon gehatu dira nahi, zorionik handinak, behaientzako, kanpoan gehatzea ez da inoiz erresa izaten, eta
Eta aurten igual norbait geratu da nahi ustezuna, baino gehiotan kanpoan. Eta zorionek beronak behaiei. Behaiei gabe hau ez ginen lortuko. Seguru naiz, ez ginen lortuko. Gozatu, Gorka, beste gabe, zoriona. Eta familiai, behaiei gabe ere bai nintzalako hemenengo. Eskerrik asko. Erto, zoriona. Eskerrik asko. Gorka Aranberri, pausu handiak emate, gailurrera doa. Gorkarentzat laugarren liga da, baina kontxan bigarren kokatu da patroien zerrendan Aita Manuelen atzetik. Hori ikeragarria da, bizirik daukagu bat eta urteazman segi dezala, Aita Manuel eta alako izena historikoa, patroi historiko baten aurrean gaude, Mikel, eta bestetik esango nuke, eta Gorkak berak utzi digun ari muturrari tiraz, dagoeneko, nola esango dupa, Hondarribia eta Urdaibai eta Hondarribiaren arteko lehia hauek, aro bat markatzen ari direla. Palmaresean joan egina, ligaren palmaresean eta koroa kopuruetan eta bar Urdaibai, ez bandera kopurutan, eta iruditzen zait, aro bat eta ligasi eskeroztik biak direla jaun eta jabe nabarmen. Eta gustatu zait, Gorkaren keinua gainera nola esan duen, Sara galdetu ere egin gabe, beharrek izan ez duelako, nola atera duen Getariko eguna, eta akats bat izan dela, eta hor, joan dela liga. Bueno, hortxe dira, hori jotarrak orain, lehenengo saria, CaixaBanken saria patroniko honenari eskainitakoa, Ander Etxegoien entzat. Sailkapenean 151 punturekin, eta bien bitartean, Bermeotarren artean bezarkadak berriz itzuli da, ontziaren txopara, Gorka Aranberri, eta hemen da Etxegoien patronik onena, ez da marka txikia Orioera heldu, eta lehen denboraldia. Eta lehen biziko urtean, hemendik zorionak, lehen bota diogu, puntara antolaketari, eta zorionak Etxegoieni, eta Garro Andoni Kanpotxi ere bai, urteak betetzen dituelako. Ara ba, zorionik beroena, bera bentsatzen. Erra botazio. Aurten sikiera patronik onena. Eta jarraian, saria jasotzera, Bermeotarra joango dira. Arrantza bikaina gaur. Bai. Eta gainera bandera irabazita, horre beste distira bat izaten du. Eta gero koroa. Bueno, hemen Etxegoien, bigarren Una Seizagira, hirugarren Gorka Aranberri, eta hemen El Corte Inglés banderari dagokion sailkapena. Bermeo Urdaibaik 19 eta 22, Hondarribiak 7 segundo gehiago, hirugarren Orio, laugarren Kaiku, 5. Donostiarra, 6. Getaria, 7. Zierbena, 8. Kabo. Hau da azken sailkapena, txapeldun Bermeo Urdaibai, 218, 2. Hondarribia txapeldun orde 215, jardunaldi gehien irabazi duena Hondarribia. Sailkapen nagusian 2. 3. Donostiarra, 4. Orio, 5. Getaria debutaria, 6. Kaiku, Igo Berria baita ere, 7. Zierbena, 8. Kabo, eta gero parte hartu ez dutenak asteburu honetan, Ondarroa eta Santurtzi, Lekitxarrak eutxi egin dio mailari, eta Aresek agur esan zion ligari. Aurrera txapeldun ordearekin, Zara Gandara. Mikel Orbañan os daukat hemen ontzian, Mikel, ez da posible izan. Bai, ala da. Bagenekin etzala erretxe izango ez, aurkari handi baten aurka gentozelako, baina, bueno, gure lana zan aleinak itia, bai atzo eta bai gaur, eta, bueno, posiguaz, egile zan saiatu geha, eta, bueno, zorionak, berme hori, ligan garepenagatik, baina gaur benetako zorionak gure kuadrilla emango nizkake. Ekematu dara guztin eman duen errendimenduagatikan, eta dudik gabe, azken finen, akats txiki bategatik igual puntutxo batzuk egaldu genitu nor, eta hori ondo inbaldin magendun, iritzait eskura izango gendula, eta posik gabe indeun lanakik. Hori galdetu behar nizun, Mikel, ez da, Getariko bigarren ziaboga hori, ziaboga madarikatu hori, zenbat balio izan duen, hori, horrelako akats batek zeuen kontrarako egin duela.
Bai, egia da, baina, bueno, orduan erantzun nun, esan nun, bueno, bizitza honetan gertatzean gauzak diala, eta zesanik ez kirolen, ez? Eta, hor daude horiek, eta, bueno, askotan gainditu berdia, zaitasun horiek bai, eta guk egia zanua gertatu ondoren baitare saiatu geha talde ondo mantentzen eta maila ematen ez da guztikan, aurkari gogor bat izaten, eta uste lortu deula, eta behintzat pena horrekin ez gehatuko. Saiatu gala alegina, eta kirolari honak bezala, inberdeuna indeu eta guztua. Mikel Orbañanos, eskerrik asko, gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zorionak, zeuei ere bai, noski baiet. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, Mikel Orbañanosi. Ibilbide luzeko arraun gizona, arraunlari handia lehenengoz, entenatzailea orain. Gorka Aranberri! El Corte Inglés bandera astintzen. Denboraldiko azkenengoa, horrek ematen duen posarekin, Ibon. Ikeragarria, eta ez da berdina lehen aipatu dut foroaren ondoan gaurko bandera izatea edo ez, beraz, gaurkoa festa borobila, eta bestetik, Mikel, Orbañanos, hitzei tiraka, aurten ere Hondarribiak berea egin duela, langa jarri duela, sari potoloena ez du lortu, alegia koroa, baina begira, Urdaibai haundi hau, nola estutu duen, 8 garaipen ligan, zer esango dugu, 20 gehiago urte, hor dagoen ze lan ari den egiten Orbañanos. Askotan famatu dugu, eta gaur ere eguna da, eta iruditzen zait, Urdaibairen foroa honi, bigarrenaren mailak, alegia Hondarribiak eman duen errendimenduak eta egin duen mailak oraindikan ere, balio handiago ematen dio. Bai. Ari dira igotzen, Bermeoko arraunlariak, titularrak eta ordezkoak, hau esasoiko daude eta minik hartu gabe salbatzen duten eguna, agintarien ontzira igo, eta hortxe ditugu sariak jasotzeko pronto. Ze momentu aparta den hau, kirolariaren larruan jarrita. Denetik gaur, Miguel, mailota, zapela, bandera, txekea, txampaina, koroa, habe jabetzan ere badute, gainera. Bueno, izango ez dute Ostekin alegia, 3 erreskan, edo 5 modu altarroan iribitze behar ziren. Eta gaurkoarekin 7, egin dutela aurtengo honetan ere. Bueno, momentu aparta, Bermeotarrentzat, goza dezatela, eta arratsaldean ere izango dute, harrera bikaina, 8 liga irabazita, 2004, 2007, 8, 2010, 16, 17 eta 18. 8 garrena, ala jaina. Bueno, begira, zubi gainera igota, Zubierta ondora igota. Bermeo Urdaibai. Hortxe ditugu. Kaion, Iglesias. Posaren posez. Gailurrean. Iglesias berarentzat ere, datua bazpimarratu behar da, 6 garren liga. Eta baditu 5 kontxa. 6 liga, Rizi Iglesiasek. 2016, 17 eta 18 Bermeorekin, 20 eta 21 Santurtzi, eta 22. Ara, orentxe behira. Nori, kolunkari eta ez, azkarate. Gora, Bermeo Urdaibai, koroaren jabe dira. Garaipen izugarria. Hortxe da. Momentu aparta Ibon Gaztañazpi. Hori da, nola jaso duten, Gorkak eta Azkaratek, eta pasaden urtean ez bezala, 3. Begira, Iker Zabala pasaden urtean etzen nigo, horrak koroa jasotzera, eta aurten bai, eta zer esango dugu, Mikel, gauza asko, azpimarratuko genituzka aurtengo Urdaibairen urtearen inguruan, errendimenduaren inguruan, 7 bandera, bat behintzat, nolabait ligazi eskeroztik esango nuke, Urdaibai apalaldi bat edo izan duela, 2016-tik, arrezkero, entrenatzaile ezberdinak, eta azkenean, Iker Zabalak etorri behar izan du, horrela esan badaiteke, eta bere lehenbiziko urtean lortu du, berriro ere koroa, altxatze alde horretatik, gehiago ez dago eskatzerik entrenatzaileari.
arraunlari kuadrilla barka paregabea, bikaina, banakakoak, gehienak, hor gero gainera jakin izan du, kupoen mugekin eta barre nolabait ere horri ere, buelta ematen, eta hortik gaurko garaipena. Eta berriro aipatuko dute, Hondarribia handi bati irabazita, eta bestetik, iruditzen zait, goiko bioliarrak bai, noski, baina aurtengoan donostiarrak ere, beste pauso bat eman duela, pauso handia, eta, ez dakipa, zan behar nuen, ez dago gehiago eskatzerik, nik ez dakit gehiago eskatzerik, ba ote dagoen ala ez, baina aurten ere, handia egin duten ez. Eta orain, betikoa, halako egunetan, ospakizunak hasi, eta bukatzen ez den eguna, goizean goizeko tentsioa, eta orain tentsio guzti horrek eztanda egingo du. Begira, nola Medina bera ere, nola ikusten dugun, Iban Martinez, Mañas. Ibon, Sara, hitza eskatuz dugu. Hor festa horren barnetik, aurrera. Aurrera, hemen, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit, zer moraldi borobila Bermeok artengoa, ez da? Bai, urte gogorra izan da, emaitzak ez da bezaten hola, baina, ekipo barri bat junta ginean, azarun, bagenkigu ekipo potentizala, baina hori dana lan asko horatzetik, ez? Eta, lan horren frutua ikusi deudan, ederra izan dela, eta, merezi izan dau. Egia da, ligan atzetik aurrera egin duela, Urdaibaik, baina bestelako txapelketan denetan nagusi izan dela. Bai, azkanin, bai, trainerietan hasitxe, beste Euskadiko txapelketi Bizkaiko danak irabazirou, gero suerte punto bat peuki gendun, ketasean, Hondarribik egin manakatzaz, baina, hemen hau baki hau luzirela, regulartasune ballo baten dela, eta ni pentsatu gau izan azela ekipeko nena. Gozatu eta zoriona. Eskerrik asko. Ander Etxegoienen garaipena ere, berehala izango dugu albiste iturri, eta azken ordulordenean errepaso emango diogu, gaur hemen amaitutako denboraldiari, Eusko Label ligari, koroarekin hor dira bermeotarrak, nagusi, garaile, erakustaldia eman dute gaur enlojupeko estropada horretan, eta orain gozatu egin behar dute. Hain ederra izan da denboraldia bermeotarrentzat, hain zoragarria txapelketa ofizialak irabazi. Ibon, ez dakit entzuten duzun, guk hemen ez dugu askorik entzuten. Itza eskatuz dugu Sara, aurrera. Jen una nuerekin nago hemen zoriona. Eskerrik asko. Zer sentitzen duzu momentu honetan? Liga, kontza, dena? Era bateo postasune, tentzitza hondizekin etorria gaur, atzo ez gendun irabazti lortu, eta dana idien zeuen, eta burruko prestetorria, eta gaur beste behin erakutsi dugu, ontsen momentuan eskalotxoa goitik gaudela, eta irabazi dugu, koroi hau Bermeoako, eta herri osuei dei bat egin izango, urdinez jantzi eta plaza etorria izela. Zein horutan da arratsaldeko harrera hori? Ez dago eta arrazoi, baina azalduko gara. Eskerrik asko gozatu eta zoriona. Zuei. Azalduko estia ba. Dudari gabe, azalduko dira festara herriaren aurrera bermeotarrak. Eta gure ondora ere, etorri daba protagonista garrantzitsu bat. Etxegoien jauna, eguerdion da zorionak. Bai, eskerrik asko. Patronik onenaren elastikoarekin. Ez da makala, ez da? Ez, egia esan da, poza hundiakin, Orioko ekipo batea etorri eta hau irabaztia, niretzako gauza oso polita izan da, oso polita. Naiz eta premio hau patroia eman edo nire izenen atera, berez talde lan baten ondoriozko premioa da, ze neurtzen dituzten gauzak zeagoak eta ez da patroia lana bakarrik, ez? Hazi aurrek alaitik eta... Ibon, Mikel... Anteko, bai nivelatzeko, bai estriborra garraunen egiteko dardan bezala, azkenian hor lan konjuntoa da, eta, nahi zaritzen diate, baina, hau talde guztian premioa da. Esan digute gainera pentsatu duzula zer egin, bildu behar den diruarekin eta erabakita duzula. Bai, erabakita dakau, bai. Hau, eskusa baltazunez, denentzat, ez? Diru hau denentzako izango da, afai ehar bat ingo deula diru honekin erabaki nun, eta, mendi bi astea
ospatzea jungo gea aztalde guztiak. Hori, detalle ona, lege zarrekoa. Zorionak, maliotaregatik, detailaregatik ere bai, eta espero altzen duen alak hori, eta nola sentitu zara batez ere aurten? Ez nun espero, premio hau jasotzeik, gutxillo lehenbiziko estropadatik, lehenbiziko estropada hori ikeragarria izan zen, niretzako, oso berezia, hori jokin debutatu eta, egun hortan dana irabazi genuen, ikeragarria izan zen, eta, orduztik azkenengo estropada arte, maiota hau behintzat lortu deu mantentzia eta oso pozik. Ez da dila azkenengoa izan. Segi lanean, Ander, eta mila esker. Eskerrik asko zuei. Guregana etortzeagatik, zorionak. Eskerrik asko. Mila esker eta bagoaz Sara Gandararen gana, protagonistekin dugu eta. Iñaki Goikoetxea eta berorekin hau hemen, zoriona. Eskerrik asko, Sara. Ze modu zaudete, ze denboraldia induen Urdaibaik, ez da? Bai, desierto batetik gatoz, eta urten lortu dana, ikusgarria izan da. Lehenengo estropadetan inok ez euskun esango, hemen ongo ininik, eta hemen gauz. Ez bakarrik ligan, kontza, txapelketak. Bai, da Zarautz, eta suertez, edo gure lanez, dana irabazi dugu, eta ez dago besterik gaur disfrutateko eguna da, eta da hori. Ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzun, ez dakit batekin gogoratzen zaren, edo nori eskaintzen diozun garaipen hau? Mozu bat hartu nahi daben horrentzako, eta beste danari gauzak aldatzen doia zela, eta ia mozu horrekin danok bezarkatzen garen alkar edo, ikusiko dugu. Beste bari, nire aldetik, Bermioko Rizari eskerrik asko, Bermioko direktibiari eskerrik asko, hau bizitzia la hostia, eta, gozatu daigun, eskerrik asko monbe bai beste ekipo danari, emondu un espektakulu baitzik, eta lan hona indu danok, eta batzutan irabazten da, beste batzutan galdu, urte asko goiaz galtzen, eta, honi irabazi du, beste bari. Zorionak, eskerrik asko. Mozua da nori. Eta bero ukituta, nola ez horrelako demoraldia bukatuta, horrelako txaria jasota, harrera, zer gehiago eskatu behar du kirolari batek? Begira, Mikel Zeitz erabili duen basamortu, esan du, alegia, Urdaibai goiko motorretik zetorren, 2006an, azkeneko garaipen handiak, eta azkenean, hauek ere, goiko mailan, 2., 3., 4. da, baina sufritu egin dute, eta azkenean aurten, ereindako lan horren usta, jasotzen ari dira, oraintxe bertan. Eta momentu klabea zein izan da, demoraldia handia egin bai, baina, lehenengoz hementxe da, gure Ion Larrañaga, Getariako entrenatzaile eta arraunlaria, eta berehala egingo dugu errepasotxoa zurekin, momentu hori ari ginen adirazten, zein garrantzitsua izan zen Getariako estropadan, ziaboga egiterako garaian Hondarribiak izan dako gora bera, aurrez Aresek izan zuen, eta momentu horrek egundoko garrantzia izango zuela jakina zen, baina azkenean momentu horrek ekarri du, erabat markatuta aurtengo liga, Ibon. Konforme, uste dut hor dagoeneko Hondarribia zaleak eta liga koroa usaiten hasiak zirela, eta momentuan jabetu ginen gehienok erabakigarria izan zitekela. Hori esan da, iruditzen zait honek ez diola inolako meriturik kentzen berme hori, beste eliteko kirolean, eta hoxe da, larrutik ordaintzen dira akatsak, eta Hondarribiak hause izan du, aitzakia, akats larri bakarra, eta iruditzen zait, azkenean erabakigarria izan dela, baina beste honi bueltaren ematen ere asmatu duela, Hondarribiak, batetik maitza mailan, arrezkero, banderak lortu dituelako, maila ona eman duelako, eta berriro ere beste espondarekin jarraitu dute, konfiantza eman, eta barrez. Eta ongi bukatu dute demoraldia. Larrañaga jaunak ere bai, eta bere mutilek, arratsaldeon edo eguerdion nahi bautzu oraindik. Berdin. Demoraldi aparta egin duzu, zein pentsatu behar zuen? Igo, orain dela urtebete, hementxe, izugarrizko festa izan zen duten orduan, eta orain 5. postuan bukatu duzue liga. Ze sentipena dituzu? Sentsazio poza izugarria, ez? Ureta jungean Leandroi izan diot, jode, urtebete okerro gina bengu,
Gero posa ikusi meirak eta ze poseuk dituen, da zane, guandala urte bete, ze askar pasatzen da urtia, ez? Bueno, urte zoragarri bat, ze zango dugu, maila izugarri bat eman deula, posik, araunaiak eman duten salto hori eta nivel hortan, eta bueno, datorren bezala hartu behar da, eta bueno, guan tokatzea egot disfrutatzea egindako urte honekin. Zorionak, Jon, egindako lanagatik gogoan dute kaina nola joan ginen Getariara, antxe reportaje batzuk eta grabatzera, eta orduan ikusten zen, eta emaitzekin ere bai aurre denboraldian eta trainerua oso askartze bilera. Horretaz haratago galdera zehatz bat. Traineru berriarekin asmatu duzun entrenatzaile bakarra izan zera, maila horretan. Ez dizkidu arrazoia galdetu baino, horrek ere, zeuri entrenatzaile bezala, emango dizu edo zer sentitzen duzu? Hor ez da premioek esaten bezala, hor banderek ez da batzen, ez. Nik suerte zola desgraziz, holako klub txikitan, traineru gutxi izatea beste batzuk aukera gehiago izatea eta nik aukera bat, bi hiru bakarri dazkat, ez. Oso garbi naukan, beltza azkena berria izan da, horrekin juteko idea bezala izango zala, ez. Prueba batzuk egin ditu, eta bueno, guretzako onena hori izan da, aldeun onduen jarri deu, eta bueno, asmatu deun bakarrak izan gala, bueno, kusiko dugu, ez tegin. Beste batzuk uste ni baino maila handiago batia badauela eta jarriko dituela. Guk ere hori uste aurrenengo enbarkazioa dela berez eta demora gehiagon baikuaz horrekin. Bueno, azken galdera bat, laburrean. Lasai altzaude, urrengo demoraldiari begira, hau da, kuarrilla bat puntan dabilenean, telefonoak astintzen hasten dira, eskaintzak iristen dira, keskatuta altzaude? Ez, keskatuta batez, egile esango izu, uste presidentia eta gehiago engo diala ni baino. Oan ez da, ni beti izan dut, ez, temporada bukatzen da, eta ja haitzen dian zurrumurruak, kontxa baino lehen, ezea baino lehen, bestia, araun mundua badakit nolakoa dan, eta futbolian esaten da bezala bakoitzak nahi dut tokia nengo da, ez? Oan arte ez dut kejik euki eta nik lau urte hau eta nindegun lana, etxeko arraunlaiak nindet, eta, bueno, behiek erabakitzen mani badu kanpoa jutia, bueno, hortan lagundu inberko nioke, baina, bueno, gaur egun dakagun proiektu polita hau, usten dut pena mezi dula, ikusi da bezala, eta, bueno, beste arraunketa klase bat da, ez? Batzuk herrikoakin, bestiak fitxaketakin, baina, bueno, bakoitza beriakin, aurre egin behar du, eta guk hau dakaun ez, hortan aurrea. Ederki, eskerrik asko, gozatu, tatxe den hartu. Hori, garrantzitsua. Mila esker. Zoriona, Jon. Eskerrik asko zuei. Jon Larrañaga, 5. tokian amaitu dute Getariarrek izugarrizko denboraldia eginda. Ikusi, arrauna goian dituztela bermeotarrak, garaipen handia lortuta. Eta hemen dator haien prestatzaile jauna. Hemen txeda Iker Zabala. Zorionak, Iker. Eskerrik asko. Langa goian jarri zenuen, eta heldu zara, irabazi duzu Liga, irabazi duzu Kontxa, eta bi txapelketak ere bai, bermeotarrentzat handia da urte hau. Ba, irabazi dugu, hori nahi dut azpimarratu, hemen baten lana, lana asko indot, mimo handizegaz, nik uste dut asertatu dinotela, bai neuratxetik, kristoen ekipu dakot, bai arranlari, bai direktibo, bai herrize, bueno, apuruetan haintxe apuruete berpiztu, baina itxalean beste lan egin da, hau ez da kasualitatez egin, jenteak usten dau bakarten dozule 6 azpiarranlari eta hori martxan jarteko, ez da erreza. Ikusi dugu beste trainero bat txupe bai, kristolako taldeak egin da ezin, bueno, guk asertatu egin dugu, eta gaur disfrutatu, eta gerokuek. Bueno, zure mutilen azken minutu hori ikusi nahi dugu, zuk ere seguru hurbiletik jarraitu duzula, minutu bikain bat eta garaipen handi batekin, El Corte Inglés banderarekin borobildu duzue urte zoragarri hau. Lankide hau nahi duzuenean. Minuto! Un minuto! ¡Va! ¡Va! ¡Atrás! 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 ¡A la derecha! ¡Sube! ¡Va! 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 ¡Sube, calle! ¡Cambia esto! ¡Cambia! 30 últimas. Sigue montado, dale. ¡Va! ¡Va! ¡Bien! ¡Bien! ¡Lao! ¡Vamos! ¡Que no pierda! ¡Sigue! ¡Va! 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 Reír. ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Últimas 10! ¡Acala! ¡Ojeda! ¡Piensa! ¡Iván!
Andrés! Richie! Sigai! Porto! Eta posa, lege zarrera, patroiak egin behar duen bezala, banaka, mutilak sorionduz eta goraipatuz. Haze nolako momentua, talde osoarentzat, herri osoarentzat, zuretzat ere benetan haundia. Oso handize, ganera gaurten Puente Kolganetik ikusi dut, eta kristolako ikuspegi dago ganien. Eta bai, urtea izan da borobile. Bakigu, ontarrabik akatsa indauela ketarin, eta horren erruz, segurunik aurten liga bermera du. Eta nik nahi dut ametik zorion du, ondarrabik guztizeri, kristolako ribala izan dalakon, baino, kirolak olako gauzatakoz, eta guk hor momentuan horri izan gara, eta guk ere bai, zertatu egin dugu, eta bitu, atzo ez dugu irabazi oso gutxigatik, gaur banderarekin, hori da, gure asmoa hori izan da. Ez egoteko dudarik nor izan dan txapeldun, gaur ikusi da, fuertena, gu izan gara. Hondarribi aipatu duzu eta irudi batzuk ere baditugu prest, Hondarribirekin zenbat estropada joan diren hor, bukaera hortan eunenekotan, izugarriak hemen ditugu, irudi batzuk. Aurkari gogorra eta zorrotza izan duzu, eta bideo finixarekin erabaki diren garaipenak. Iker? Bai, urte guztiz egin da holan, Gero Donostiarra bera momentu auki dau, hasikeratan, danatarik ikusi dugu aurten. Baina gero apurka junda gauza zorrosten, eta gu egiten gara. Uste dut, aldala garbi eta argi izan, dana irabazio dugule. Bakigu bandera batzuk egun dizela hor aldekin dagoena, bai normala da. Kirolean dana irabaztie, baina txapelketa importantena, bai liga, bai kontxa, irabazi dugu eta beste ikez. Zorionak Iker, zeuetzara berria, arraunean, Koimaileako talde askotan eritutakoa, arraunlari bezala, entrenatzaile Santurtzin, zer egintzen duen. Eskatu nahi nizuke, zure talde honen ezaugarri bat. Zer irudituz, zertan da bereziki ona edo zendat bereziki indartsua zure aurtengo talde, ez dakit psikologikoki, egoskorkerian, kualitate fizikoetan zer azpimarratuko zenuke? Bai, justu horretan. Kualitate fizikoak kristolako taldea da, hone pasatizeti ez. Uniko, nik uste dut azkaneko urtitan, ez dizela ondo entrenata egon. Ondira apuruet, ez dakit, dispertsatuta, ez da objektibo klaro bat, arraunkera finko bat, eta nik uste dut, danon artien aurten hori apurre finkatu egin dugule, hau bape kontentu zelako rendimentu eman dugu. Nik uste dut talde honek aldauela askarrago joan. Eta nik ez dut inori merituarek endu alkariari, baizik eta nik uste dut gure taldea aldauela askarrago ebili, prozeso guztize beran denpora bidau, eta urte baten da guzti hori linean jartie, ez da resa. Erki, eskerrik asko, Iker, gozatu, ondo pasa arratsaldea, telefono astintzen jarraitu, ari zarelako jadanik urrengoa prestatzen, eta zorionak, egindako demoraldi bikaina. Eskerrik asko, da zuere zuentzako besta lan erreza horregotie, eta beste urte betez, horri bilizari estropak emoten, eta ja danon artien arraunkerari beste bultza bat emoten motzagun. Egia den, eskerrik asko. Zorionak. Zorionak. Eta badoa, Bermeotarren prestatzailea posaren posez, hor koroarekin datoz arraunlariak eta hemen gure inguruan Borja Rodrigo jauna, Eka Ligako presidentea. Me imagino que te iba a decir buenos días, excelentes días, me imagino que muy satisfecho el presidente. ¿Qué tal? Pues un día de alegría, sobre todo porque finaliza una liga que ha sido espectacular y que una vez más yo creo que lo primero que hay que hacer es agradecer a los remeros y las remeras la auténtica temporada que nos han regalado en ambas competiciones, hasta el punto que hasta el día de hoy no sabíamos quién iba a ganar y muy contentos con el resultado deportivo de la competición. Bueno, tenemos 20 segunditos para que nos hables de la próxima temporada, sobre todo del avance a nivel femenino. Sí, darle la enhorabuena a los que han ascendido en la Escotren Liga y también darle la enhorabuena a Meira que entra en la asociación y la enhorabuena a la Ichuncha que se mantiene, pensando ya en una temporada 2023 con esa gran novedad que tiene que ver con la ampliación de la Escotren, con un calendario deportivo, ya estamos dándole una revisión para ver cómo hacerlo atractivo, incluir nuevos campos de regata y, por qué no decirlo también, corregir aquellos aspectos que son necesarios, mejorar, que ha visto este año hay cosas que corregir
tecnológicamente también hay cuestiones que se pueden mejorar y ya estamos trabajando en la temporada 2023. Bueno, se nos echa la hora del informativo encima. Muchas gracias por atendernos aquí en directo. Gracias también, como siempre, a las marcas y ayuntamientos que nos acogen, a toda la afición que este año ha retomado con normalidad las regatas y al espléndido trabajo que hacéis también todos vosotros, que hace posible que vayamos las regatas en directo. Gracias a vosotros, a todo el equipo técnico tuyo, al ACT, por las facilidades y que sigamos navegando durante muchos años de manera conjunta. Eskerrik asko, Borja. Eskerrik asko, eta irudia hor da, koroarena, garaiena, eta Sara Gandara lankidea ere hementxe dugu, uretatik, lehorrera, Sara. Kaixo, Mikel. Egin duzu azken ziaboga. Bai, egin dugu azken ziaboga, ze zorionekoak garen, kiroloetan lan egiteko aukera daukagulako, oso demoraldi polita izan da, beti bezala, bereziki eskerrik asko arraunlari eta taldetako ordezkari eta presidentei, zalei ere bai, oso jatorrak izan direlako beti, eta hori esan nahi nuke, eta beste bari bukatzeko, eskerrik asko gure Euskal Telebistako lankide denei. Noski, Gaztaiazpi jauna, errematea emango aldigu ba. Bai, nik eskerrik asko zalei batez ere, eta neu bintzat justu ailetu nintzela, bukaera honetan, bukaera arraunlaria bezala, justu, eta orain atxedena behar dugu. Atxeden hartuko dugu, eskerrik asko, lantalde osoaren izenean, gora traineru estropadak, eta ondo bizi!